Gero igual indage pozilatuko. Poliki korrikalariak, poliki neskamuniak, joan zaitezte gertu baten irte eratokira. Inbideak ez daukat misterio handirik, oso gozagarria dago, bukat pixka bat bukaeran, eta pixkat kontutan izateko zuzer, hemen hasieran tunelera sartu aurretik errekatxo batera goaz, eta bertan harri nahiko da gainkorra dago, eta pixkat tempu zibilik. Ez diogu bigarren mendi azterketa mistoaren hasiera. 5, 4, 3, 2, 1, aurrera! Bueno, sentitzen dago, este momento. Gora, macho! Sailkapena ikusteko aukera izango duzue. A ver, zein dakizki, beroke dakiteko ariketak. Zuek ikasi zen ikusten nirekin. Aurrea hankak, eta bezeinek ikutzen ditun puntak. Nik ez, Nik ez da pentsaure. Vale, oso ondo, guai imardeu. Agola? Eta hau atzea. Venga, gaur pixka, dale? Eta bain cambio, bestea. Kirolari gazte eta garrantzitsu bat dugu. Aurten, Greita Espainia parte hartu du. 23 urte dauzka. Eta turrea zerbait berezia egitaketik, oneraldi bat egin nahi diotu. Bera da, Alezar irrindulari profesionala eta txalore danekin, aurtengo bere dendetaldia.
Aitzek eta Jonek kuadro bat eskainiko diote, emango diote. Hau da, Ezkioko berria gaurko honetan zuretzako prestatuako. Alex eta Jon ditugu. Maite Txezar eta Gurrutxaga eta Aitor Mimenta Castillo. Azpeitia eta Elorriotik etorri ez daizkigu. Zorionak irabazleak, txalo bero bat beraientzat. 31 minutu eta 9 segundurekin hauek ditugu aurtengo irabazlea. Eta sariak emateko herriko nagusienetako batzuk berriek dira Mirandako Jose eta Kandelaria. Beraientzat ere txalo bero bat, eskerrik asko etortzeagatik. Bueno, gaztetxoa gerturatu, txapelduren gana. Garrengo mendi lasterketa mistoa, txalo bero bat.